Ikastola da abaraska bat. Herriko erlezainek sortua, zaindua, landua eta erle txikiek elikatua. Familiek badut esperientzia horretan. Eta polinizazioak berebiziko garrantzia du gurean. Fruitu berriak sortzeko erleak eta erlezainak behar ditugu. Maile eta ekik badakite zerbait horretaz. Etxean eta ikastolan ikasi dute. Sinbiosi eder honetan. Kilometroz kilometro eraikitzen dugu mugarik gabeko Euskal Herria. Ikastola Bergaran, Baionan, Tuteran, Trebinun eta Balmasedan. Euskarak arnasa behar du, erdi eta ertzetan. Izan ere, Euskarak batu du aixa Euskal Herrira. Arantzadi egin du etxe eta komunitatea lagun. Zer litzateke ba Bergara arrokera ikia ez balitz? Hezkuntzarako materiala sortu, egindakoa partekatu, argi dugu, transmisioak ez duetenik. Noa ere bidea lantzen ari da, erle txikia bailitzan, ara eta ona, ekarri eta eraman, eskutik ditu Andoni eta gurasoak, eta atz, Martinez ahaztu. Eta dagoeneko paisaia berriak arakatzen ari dira Iñaki, Andoni, Maili eta Jokin. Baina asko dakite erleen lanaren beharraz, asko dakite bergaraz eta zorionaz. Ikastola bada abaraska bat, fritua zarazu, eta herria da loratzear dagoen udaberria. Zatoz ikastolara!